Kaixo, egunon. Bideo honetan gaur maiatzaren 17an arratsaldez egingo ditugun batzarretan aipatuko dena azalduko dizut. Gaur egun goizeko ordutegi trinkoa daukagu DBH-ko etapan. Ordutegi hau izatea ahalbidetzen duena indarrean daukagun Auspoa proiektua da. Baina Hezkuntza Sailak Auspoa proiektuari bukaera eman dio ikasturte honetan. Eta hori ordezkatzeko Edatze izeneko deialdia argitaratu egin du. Edatze deialdiaren lehenengo eta bigarren artikuluetan eta Auspoa deialdiaren lehenengo eta bigarren artikuluetan ere ikus daiteke bi proiektuak xede eta helburu berdinak dituztela. Edatze proiektuarekin goizeko ordutegi trinkoarekin jarraituko genuke, eta arratsaldez indartze saioak. Edatze proiektuan derrigorrezkoak izango direnak irakasgaiak gainditu gabe dituzten ikasleentzat. Edo bestelako tailerrak eta jarduerak egiteko ere aukera izango genuke. Hau da, gaur egun Auspoarekin egiten dugun bezala. Bi deialdien arteko alde nabarmenena hauxe da. Edatze proiektuan parte hartzeko baldintzak asko zorroztu egin direla. Gaurko maiatzaren 17ko batzarrak laugarren baldintza ahalbidetzea dute helburu. Hau da, familiei kontsulta egitea. DBH etapako guraso guztiaren erroldaren 50%aren partaidetza lortzea. Eta hauek emandako botoen 2/3 gehiengoa edatze proiektuari bai esanez onarpenerako betekizuna lortzea. Gauza bat garrantzitsua da, errolda osoa guraso guztiek osatzen dute. Hau da, pertsona bakoitzak bere botoa dauka. Orain, parte hartze honen bozketarako baldintzak azalduko dizkizuet. Apirilaren 25ean Eusko Jaurlaritzako Bilboko delegaritzan izandako batzarrean esan ziguten bezala, bozketa bakarrik onartuko da aurrez aurrekoa izatea. Beraz, bertara ikastetxera etorri behar da botoa ematera. Hori bai, familien bozketa egiteko aukera eman zitzaigun, bozketa egun bakarrean egin beharrean, epe baten barruan bozkatzeko aukera ematea. Gure kasuan, epea gaur arratsaldean hasiko da eta datorren asteartera artean zabalduko da. Hau da, maiatzaren 17tik 24 egun biak barne. Botoa emateko, hautestontzia ikastetxeko idazkaritzan egongo da ikastetxeko ordutegi guztian zehar. Behar izanez gero, datorren astelehenean eta asteartean, maiatzaren 23 eta 24, bozketarako ordutegia luzatu egingo genuke, behar izanez gero. Azkenik, jakinarazten dizuegu, aukera dagoela baita baimen bitartez bozkatzeko ere, boto delegatua esaten dena. Horretarako, baimen papera beteta eta sinatuta ekarri beharko da. Hauxe da guztia. Espero dugu parte hartze handia izatea DBH-ko gurasoen artean. Eskerrik asko.